Muchas gracias. Por el Grupo Parlamentario Euskal Herria Bildu tiene la palabra el señor Otero Gabirondo. Eskerrik asko, mahaiburu jauna, egun on guztiei. Gazteen garraio deskontuen errege dekretua. Errege dekretua berriro ere diot, harritzen du dagoeneko 3 urte jarraian izan da, premiazko kontu bezala ekartzea, urgentziazko kontuak arautzen dituzte errege dekretuek, ez ote zegoen aurreikusterik aurreko 2 urtetan funtzionatu duenak aurten ere funtzionatu beharko lukela. Edukia sinplea da, garraio deskontua dira, gazteentzat, udan dira, eta trenak eta autobusak merkeago izango dituzke. Ez ala bai esan beharrekoa dira errege dekretuak, beraz, baietz esango dugu. Alde onuragarri batzuk, alde positibo batzuk ikusten dizkiogu, hasteko gazteen aisialdian lagungarria izango da, orokorrean, eta batez ere errenta txikieneko gazteek gehien eskertuko duten, ze deskontuak 150 eta 180 artean doaz, beraz, bidaiak egitea mundu guztiaren zako eskuragarri egiten du. Bestalde, aisialdi hau egiteko aukera ematen da garraio publikoan ematen den neurrian, garraio publikoaren erabilera indartzen da aurreko urtetan gertatu den moduan, eta hori ere onuragarria dela iruditzen zaigu. Aldi berean, mugikortasun jasangarriagoa izango da neurri batean, ze kotxez egiten ziren bidai garraio kolektiboan egingo dira, eta horrek ere CO2 isuri aldetik ere jaitsiera bat ekartzen du eta ekarriko du baita ere. Eta gutxi balitz, kontutan izan da garraio modu seguruenak bultzatzen direla, hau da, autobus bidezkoak eta trenaren bidezkoak, mugikortasunean, segurtasunean, aurrera pauso bat egiteko modua ere bada. Gazteak aisialdia, auto pribatuak, triada horrek, arriskuak ekartzen zituelako eta dituelako, ezta? Hauek arrazoi nahikoak iruditzen zaizkigu, errege dekretua onartzeko, eta, ohar pare bat ere egin nahi genituzke, ze dekretua idatzita dagoen moduan, gertaliteke zerbitzu batzuk transferituta dauden erkidegoetan, Katalunian eta bai Euskal Autonomia erkidegoetan, bertako gobernuak eskatzen ez badute, deskontu batzuk martxan ez jartzea, espero dugu ez gertatzea, eta dagokion lekuan hau gainbegiratuko dugu. Bestalde, errege dekretua den neurrian, ezin da ezer aldatu, eta uste dugu, guk laguntza hauei, buelta txiki bat edo eman beharko geniokela, ze laguntza hauek urtaro zehatz bati lotuta daude, eta nik uste kontutan eduki beharko genukela gazte asko uda sasoian ez daudela aisialdirako, ez daudela oporretarako, baizik eta alderantziz gazte askok uda sasoia erabiltzen dutela lana egiteko, eta agian irabaztako diru horrekin adibidez, udazkenean bidei batzuk egiteko aukera izango lukela. Beraz, nik uste dut aurrerantzean programa hauek jarraitu behar baldin badute, interesgarria izango litzatekela, nahi beste bidai egin ordez uda sasoian, azken agian bono batzuk edo jarri, bidai kopuru bat jarri, eta urte osoan egiteko moduan, ezta? Eta horrek ere pixka bat deskongestionatzeko, uda sasoia deskongestionatzeko balioko luke. Edozein kasutan, ezin da utzi hartatu errege dekretua den neurrian, hasi que bere horretan gelditzen da, eta momentuz ideia bezala bakarrik jartzen dugu mahai gainean. Eta azkenik, esan beharrik ez dago ere, hau onartzen, dekretua onartuko dugula eta babestuko dugula, baina gure lehentasuna, Euskal Herria Bilduren lehentasuna, udako aisialdian gazteentzako garraio publikoa bultzatzea baino, gehiago izango litzatekeela urte osoan, egunero ikasteko edo lanerako behar dutenen garraio publikoa behar dutenen baldintzako betzea, ezta? Garraio publikoaren irisgarritasuna, garraio publikoaren frekuentziak, sarea indartzea, eta deskontuak urte osoan behar dituztenentzako bermatzea. Hor azpimarra jartzen jarraitu behar dugula uste dugu, baina, bitartean, gazteek aprobetxatu dezatela albeste garraio publikoa eta ematen zaizkien deskontua, gu ere saiatuko gara uda aprobetxatzen. Izan uda onak guztiok. Gracias. Por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya tiene la palabra el señor Gavin Ibals.